zorionak, hor kartelen ikusten da zorionak neskak, eta imaginatzen den bate txupatu xamarra badagoela eta jarri duela karteltxo bat hor, zorionak neskak eskertuz, eskerrak, nahikarik eta irabazuten kopa eta kartelari etekin ateratzen egian, eta? Zorionak neskei, lehen da bizizuek lortuzen dutelako, lehen dela 2 aste, igoera, korrezta dimanago, Horrezko regional mailarako igoera, hurrengo urtean, oso talde gaztea, ez dakit gazte egia, baina bueno, esperientzia urtean hartu duena, eta Daviden gideritzapean imaginatzen hurrengo urtean ea eizeraten baita ere talde berdina jarraitzeko, eta goragoko maila horretan nolabait ere emaitza, ez dakit berdina zaila izango da, baina emaitza duinak eta onak lortzeko. Beraz, David eta zuen talde guztiari eskerrak. Eta atzan berriz dauzkago beste batzuk, kirola egitea zait parrandere egiten ondo dakitenak erakutsi zuten. Hori importantea da. Zorionak, horre dela 2 urte gertu egon zineten, zuetako batzuk, zuetako asko, eta urten lortu duzuten. Sufrimendu pixka batekin, beste batzuen laguntzarekin, legazpiri ez dakiz zer pagatu diguzuten, baina nik uste nola bat ere merizi duela, pagatutako hori, beraz. Hori oso importantea da. Eta hurrengo urtean, Bueno, jo presak hori gero moztu, Zate gero moztu. Eta hurrengo urtean, bigarrengo nazioaren maila, nik uste zuetako askorentzako, denetzako ez, baina zuetako askorentzako maila berri bat jokatzeko, esperientzia berri bat, eta nik uste nola bainariko erronka berri bat. Eta erronka hori ere aurre egiteko izango zaretela, talde indartsu bat atera ezkero. Guk egia esan da gauza gutxi esan. Gauza on batzuk bai, baina txar batzuk ere bai. Onak izango dira, hurrengo urteri begira, bai futbolak eta bai eskubaloiak izango dituen erronka berri hori aurre egiteko laguntzak, bai zuekin ez baizik eta direktibarekin, elkarte egin bako gerala, ilusio bako dugula, zer nolako aldaketa edo zer nolako gehikuntza edo eman beharko dugun udalak ematen duen laguntza horretan. Kategori gotzarek ematera, evidentemente gastu gehiago egiten dira eta horrek ere konpromiso ditu egiten du. Zuekin ez, baina Josebarekin, Jesusekin elkartuko gara eta nolabait ere erronka berri aurre egiteko behintzat gai izango gara guztion aurrean. Hori behintzat seguru. Eta bestalde, notizi txarro ezela edo hurrengo urtea kaotiko xamarra izango da ziurrenekan kiroldegian obretan hasiko garelako. Bueno, hementxe dituzute futbol taldeko ordezkariak. Aipatu moduan denboraldi bikain bat burututan maila zigortzea lortu dute, 2 jardunaldi faltan, eta hementxe ditugunez, pare bat galdera egiteko aprobetxatuko dugu taldeko jokalarietako bati hain zuzen ere, nire alboan dudan Ane Dominguezi. Bueno, Ane, lehenik eta behin zorionak. Bueno, denboraldi hasiera uste dut taldea ateratzeko zailtasun batzuk izan zenituztela, baina azkenean pieza guztiak ondo uztartuta, puzzlea osatu duzute, eta ze nolako denboraldia? Bai, egia esan, denboraldi zugarria izan da, taldea, bai entrenatzailea eta bai guztion artean, aurrea atea dugu taldea eta igora lortu dugu azkenean, eta gaizki hasi ginen, gaizki ez, baina jende gutxi hasi ginen hasieran, baina denon artean animatu bainuen baten bat, eta azkenean taldea sortu zen, eta mira nola bukatu Ezin hobeto bukatu duzue, eta horren imaginatzen dut, hurrengo denboraldiari begira, ilusio zengo zaretela, erronka polita. Bai, azkenen pentsatu beharra gauna da, hurrengo denboraldia, gogo tartzia, eta hurrengo, Dakau Liga eta Liga Baska gure objektiboa hori izan da beti, baina gutxinez momentuz mantendu, eta gero ja lortu ezan egun Liga Baskara igotia. Pero hori ikusiko dugu, momentuz imaginatzen dutane, bere garaia zertxo baita ospatu gozen dutela, baina orain jaiak izan da, ospatzen jarraitzera. Bai, ospatzen gabeia, aunque no parezca, baina ospatzen gabeia. Así que, gero gehiago eta
honek esan da bezala. Mila esker, futbol taldeko neskei, txalo bat mesiaz beraientzako. Futbol taldeko neska zorion ditugu, eta zuentzako ere zorion iberona behiak. Bueno, ikaragarria lortu duzuen Valentria, behiak, eta ikaragarria baita igoera fasean izan duzuen jendearen babesa. Bai, bueno, hori nik uste eskertzeko dara, jendeak eukide un apoioa, bai, fasea, Bilboa jendeak propuntan, nik un aukera euki ikusteko, baina esan ziaten, bideoak ikusi dut, eta kontoren ambientea da, azkenengo partidoan, hemen, azkartan kontra baitare, ja, partidoa zia horretik jendeak bullaka, animatzen dala, asko eskertzea egia esan jendean apoioa. Bueno, normalean futbola egoten da, edo geratzen da beste kirolen gainetikan, baina hemen argi dago eskubalaiak ere bultzada handia duela. Bai, bueno, nik uste, ja, bueno, seniorretan ondo egea, baina pizkanaka, azpiko kategoritan jende gutxi dago, orduan pizkat animatzea jendea baitare eskubalaiak bultatzea, kirol polilla da, eta azkenean lan gorrakin da ikustea emaita bai. Bueno, horrengo urten esan dugu ezta, nazional bigarren mailan lehiatuko duzue, maila oso polita da, eta beraz hemen goi mailako eskubaloiaz gozatzeko aukera izango dugu. Bai, bueno, a ver, nola joan urtea, nik uste ja hori maila horren puntu horren igoera,